contra corrientea. Bueno, Jona, hasteko zorionak zuen garapenagatik, izan ere Getaria Tolosa izenpean, El Correo bandera lortu duzu. Erraza izan alda garapena lortzea? Bueno, eskerrik asko, erraza, hombre, nik uste ez da hola estropada errazik ez? Estropada guztitan tira behar deu. Batzutan egia da errexago dela, bestetan zailago, baina nik uste estropada bereziki nahiko gogorra izan dela Bilbon zauden egoeran gatikan. Aurkari moduan, Bizkaia, San Juan eta Hondarribia izan dituzue. Arraunlari ezaguna dira zuentzat, hau da, batzen ekiten forma aldetik fuerte zeuden, xobe zeuden. Bai, bueno, guain arte ez da izan lehenengo estropada, lehenagore Gipuzkoako ligako estropada ingenun, eta aurretikane bai izan genuen Lekeition beste estropada bat, eta bueno, gutxi gora bera, bai gauden behaien aurka lehiatuta, eta genekin, nola ibiltza zauken bakoitzak, baina bueno, estropada bakoitzan ikuste kasu aparte badala, eta beti otea dola gora beran bat. Baina bueno, gutxi gora bera, genekin nola ibiliko zian. Eta Hondarribia hasieratik edo nahiko azkar utzi zenuten atzean, ez? Bai, bueno, guk momentu hortan ez benekin, erlojupeko estropada izan zelako, baino bai, egia esan, erreferentzik esan zizkiguten momentun, Hondarribia nahiko atzen gehatu zala. Askoz gertuxo gauki genitun San Juan eta Bizkaiako neskak bai. Eta horiatik kanpora, Bilboko itxasadarrean aritu zineten, horri indarra ere gehiago beharko da ez, bait olatuak eta guztiak eragingo du. Bai, bueno, Bilbon gauza zen momentu hortan marea baju tokatzen zala eta oso ur gutxi zeola. Orduan, oso estropada gogorra, batiotako estropada izan zen, eta bueno, indarra askokoa eta esan dizuen bezala oso gogorra gaina beroakin, guandikan sufrimendu gehiago, baina bueno, derantzako zeon eremua berdin, oseak ez zan egon diferentzik batzun da besten arten, oseak derantzako igual egon zan eremua, bai. Azkenean, Bizkaitarrei 9 segundo atera zenizkieten eta San Juanekoi 11. Hori handia da diferentzi hori ez? Bai, nahiko diferentzi txukuna da, eta guandikan gehiago esate izuten bezala, erreka baten izan da, ez dauzkazula ez zainbesteko olatuik, marea diferentzik edo, hor bastante diferentzi handigoa da, eta gaina erlojupeko bat izan da, nik uste dut guandikan gehiago, azkenen lerro natatzen genuen ez, bata besten kontra, beti atzetikan gehatzen da naire, pixkat buruak faiatzen diolare, o kalen arteko diferentzikino, beti erresagoa da diferentzik ateatzea, baina egoera horietan eta kontrarreloj bat izan da, nahiko segundu asko dira, bai. Orain aurrera begiratu, zein duzu hurrengo bandera? Guain tokatzen zaigu, asteburu honetan, iganden bertan, Zumaian, Gipuzkoako ligako estropada, eta dauke, asteazkenen bertan Donostin Gipuzkoako txapelketa, eta hurrengo asteburun Larunbaten Pedreñan Euskotren ligako hurrengo estropada. Osea, aste hau bastante kompleto dauke bai. Eta bandera gehiago lortzeko gogorekin, ez? Gogoa bai, osea, lortzen den baten bat gehiago, edo aldian guztik behintzat.